Nor gara? Arizmendi ikastola hezkuntza komunitate zabala da. 3.200 ikaslek, 2.100 gora familiak, 275 profesional inguruk eta Bailarako hainbat eragilek osatzen dugu. Aretxabaleta, Arrasate eta Eskoriatzako herrietan dauden 12 gunetan kokatuta gaude. Leintz Bailarak unibertsitatera bitartean planteatzen zituen hezkuntza eskaerei erantzun euskaldun, kooperatiboa eta bateratua emateko asmoz, Hezibide elkartean biltzen ziren ikastolek 1989an Arizmendi kooperatibaren lehen urratsa eman zuten. 2003ko irailaren batean ikastola guzti horiek, Almen, San Francisco Xavier, San Biator eta Umezaintza ikastolek bakarra sortu zuten. Arizmendi ikastola. Geure bizitzaren zati handi bat bertan ematen dugu. Geure seme-alaben garapenerako ikastola aukeratu dugu. Ikastolak Bailarari egiten dion ekarpenaz jakitun, proiektua sendotzen, euren laguntza eskaintzen duen herri eragile sare baten laguntza daukagu. Eta taldeak, komunitateak ematen duen babes eta indar horretatik, uste dugu eginkizun garrantzitsu bat dugula gure Bailaran. Irabazi asmorik gabeko erakundea gara. Horrek esan nahi du geure helburuetan ez dagoela dirua irabaztea. Eta irabaziak baldin badaude, ikastolaren proiektuak garatzen jarraitzeko edota gizartea eraldatzen jarraitzeko erabiltzen direla, eta ez bazkideen artean banatzeko. Beste ezaugarri garrantzitsu bat dugu gainera. Kooperatiba integrala gara. Horrek esan nahi du bazkide onuradunek, familiek, lan bazkideek eta bazkide laguntzaileek osatzen dugula. Azken hauek pertsona fisikoak edota juridikoak izan daitezke. Ikastolan lan egin edota ikastolan guraso gisa egon diren hainbat pertsonek geure ikastolaren proiektua babesten eta sendotzen jarraitu nahi dute. Eta bazkidetza mota honek aukera hori eskaintzen du. Bestalde, pertsona fisikoak ez ezik, Fagor taldea, UESI edota Mondragon taldea moduko pertsona juridikoek geure ikastolako bazkide laguntzaileak dira. Ikastolak Bailaran egiten duen ekarpena garrantzitsua dela uste dutelako. Era horretako erakundeak geure ikastolan ordezkatuta egoteak era berean Bailarako errealitatearekiko lotura mantentzen eta estrategikoak izan daitezkeen erabakietan ikuspegi kontrastatua eta osatua izaten laguntzen du. Arizmendi ikastola bi erakunde sare handitako partaide ere bada. Euskal Herriko ikastolak Europar Kooperatiba elkartea, hau da ikastolen elkartea, eta Mondragon taldea. Ikastolen elkartean Euskal Herri osoko 114 ikastola biltzen gara. 57.000 ikasle inguru eta 5.000 profesional. Euskal kurrikuluma oinarri duen hezkuntza euskalduna eskaintzen dugu, eta ikasmaterial eta prestakuntza plan propioa barne biltzen dituen hezkuntza eredua garatu dugu gure 50 urte inguruko ibilbidean. Gizarteak oro har, Euskal hezkuntza sistemaren barruan aitzindaritza pedagogikoa aitortzen digu. Bestalde, Mondragon taldearen barruan ezagutza dibizioko partaide ere bagara. Baina zer da Mondragon? 1956an sortu zen enpresa errealitate kooperatibo baten emaitza da. 95 kooperatiba eta 80.000 bazkidetik gora biltzen duen errealitatea. Bertan biltzen garen kooperatiba guztiok hainbat balio partekatzen ditugu. Elkarrekiko lankidetza, kudeaketan parte hartzea, gizarte erantzunkizuna, berrikuntza, antolaketa demokratikoa, hezkuntza eta gizarte eraldaketa besteak beste. Eta horrekin guztiarekin, pertsonok geure erakundearen kudeaketan, emaitzetan eta jabetzan parte hartzea eta integratzea bultzatzen dugu. Enplegua sortuz, aberastasuna sortzeko, eta horrela gizartea eraldatzeko. Sare bateko zein besteko parte izateak dakarren sendotasunetik eta konpromisotik, Bailaran eta Euskal Herrian geure ekarpena egiten saiatzen gara. Herri honek barrutik sendo dauden pertsona euskaldun, kooperatibo, ekintzaile eta eraldatzaileak behar dituelako.